riftak, estratigrafian eta sedimentologian lan egiten dugunontzako arroz sedimentario mota bat dira. Eta bere sorrera gertatzen da plaken tektonikaren ondorioz. Estensioaren ondorioz lurrazal kontinentala zartatu egiten da, zartadura horien ondorioz blokeak erori edo ondoratu egiten dira, piano baten teklak izango balira bezala, eta leku deprimitu edo ondoratu horietan hasieran sortzen diren egiturak edo lakuak dira, eta gero itsasoak inbaditzen duenean, bertara iristen dira ibaiek eramanda inguruetako mendien sedimentuak, eta horretaz gain ere bertako organismoen organismoek sortutako sedimentuek ere bete egiten dute egitura hori rift arro bat sortuz. Eusko Kantaurear arroan sortzen diren ezaugarri bereizgarrienak bi dira. Alde batetik ditugu fase estensiboan sortzen direnak eta bestetik fase konpresiboan sortzen direnak. Lehenengo fasean estensiboan Iberia eta Europar plaka aldentzen direnean rift arroa sortzen da eta bertan faila normalez kontrolaturik sedimentua pilatzen joaten da geometria bereizgarri batzuk edo rift geometriak hartu. Hauek izango lirateke estensio faseko elementu bereizgarrienak. Aldiz konpresio fasean, hau da Iberiar eta Europar plaka elkartzen hasten direnean, ez dago nahikoa lekurik lehen metatutako guztia mantentzeko eta ondorioz arroka horiek tolesten eta zamalkatzen hasten dira. Eta bertan sortzen diren egitura konpresibo horiek izango lirateke egiturari bereizgarrienak bigarren fase horretan. Eusko Kantaurear arroko rifta, Bizkaiko golkoko riftarekin eta Pirineotako riftarekin batera sortu zela konsideratzen dugu. Eta hasierako data hori da, zehazteko, fijatzen gara basamentuaren gainean ezartzen diren lehen sedimentu edo arroketan. Arraka horiek datatuta ohartzen gara beraien adina duela 250 milioi urtetakoa dela gutxi gora bera. Permiar eta Triasiko trantsizio horretakoak. Eta kointziditzen dute Pangearen apurketarekin. Hau da, Pangea apurtzen hasi zen, Atlantiar ozeanoa irikitzen hasi zen, eta gutxi gora bera ipar ego egitura horretatik adar bat sortu zen ekialderantza. Bizkaiko golkoa, Eusko Kantaurear arroa eta Pirineoak izango ziren rift egitura hori. Eusko Kantaurear arroko rift sistemaren modeloa duela 70. hamarkadatik edo modelo ezberdinak egon dira. Orokorrean hiru modelo proposatu izan dira, bata izango litzateke Katalunia aldean edo puntua ertzpina edukita goraiza baten moduan irikitzen zeneko fase bat edo, bigarrena izango litzateke Europar eta Iberiar plakaren arteko mugan paraleloki mugitzerakoan sortzen den eremu horrifta, eta hirugarrena izango litzateke konplexuagoa, errotazio polo ezberdinak toki ezberdinetan eta denbora ezberdinerako edukita Iberiar plakaren mugimendu erlatiboarekin edo esplikatuko litzateke. Egia da modelo horiek ez dutela esplikatzen mendian ikuste ditugun gauza guztiak, eta azken hamarkadan beste modelo berri bat proposatu da hiperestensioari lotutakoa. Eta bertan modeloak esplikatzen duenez, faila nagusi bat izango litzateke lurrazal kontinental guztia mozten duena, manturaino iritsi arte, bertan horizontaldu egiten da, eta beraz, faila horren gainean gelditzen den lurrazal kontinental guztia zartatu, failatu, eta bertan labaindu egingo lirateke. Horrek dauzkan implikazio gradiente geotermiko aldaketekin, mantuko arrokak zuzenean azaleratuko liratekela, eta bar.